Kaixo eta ongi etorriak saio berri batera, gaur martxoak 18 astelena, elkarrizketa bakarra izango dugu. Oraingoan, Oiane Etxart eta Nerea Sainz izango ditugu, Lozis Farmazeutikal enpresaren langileak direnak. Duela ia hilabete bat, greban hasi ziren hitzarmen propio baten eskean, eta oraindik borroka horretan jarraitzen dute. Eta horren inguruan hitz egitera datoz, baina horrekin hasi baino lehen goazen betiko edukiarekin. Goazen orain gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, 1450ean, Lapurdik Inglaterraren mende egoteari utzi zion. Urte batzuk geroago, 1871an, Parisko komuna abiatu zuten. Egun berean, baina 1886an, Aitzol jaio zen Tolosan, Euskal Pizkundearen bultzatzaile nagusietakoa. Eta bukatzeko, 1962an, Ebianeko akordioak sinatu zituzten Frantziak eta Aljeriako behin-behineko gobernuak. Gaurko lerroburuak ikus ditzagun orain. Nafarroko gobernuak 6,3 milioi euroko diru laguntzen deialdia aurkeztu du turismoarekin zerikusia duten enpresetan eraginkortasuna energetikoko proiektuak finantzatzeko. 2024-2025 ikasturterako, Iruñeko udalaren aurre eskolek eskainitako 1069 ikaspostuetarako behin-behineko izen ematea apirilaren 10-tik 24 eginen da, Eduka web atariaren bidez. Hasi da Fen Kultur emakumei eta sorkuntza artistiko garaikideari buruzko zikloa, Kondestable eta Iturrumazi Biboxetan eginen da, martxoaren 25 arte. Bertizek basoa zentzumenen bidez ezagutzera animatu du. Ingurumenak hainbat jarduera antolatu ditu martxoaren 21-tik 24 basoen nazioarteko eguna ospatzeko. Aste honetarako agenda ikusiko dugu. Astelenean, alde batetik, Kondestable Jauregian arratsaldeko 7:00 Mirentxu Purroiren denboraren gibelean izeneko luzemetraiaren proiekzioa egongo da euskaraz. Ikerri eskola garaiko irudiak eta oroitzapenak pilatu egiten zaizkio eta bere haurtzaroko hainbat lagun erreskatatzen ditu pentsaera askeko andereño ausarta den Klararen oroitzapenekin. Gerran garaitutakoen seme-alabak ziren haur talde baten bizitzaren zati bat alaitasunez, musikaz eta askatasunez bete zuen andereñoak Francoren diktadurak 20 urte bete zituen garaiko Iruñean. Bestetik, Kondestable Zibiboxean 7:30-tik 9:00 gutxietara, poesiaren mundu eguna eta antzerkiaren mundu eguna ospatzeko bertso dasta egongo da. Errezitaldi intimoa da. 4 olerkari zain daude ea nor hurbiltzen zaien menu pertsonalizatu bat dastatu nahian. Lehen plater bat, bigarren plater bat eta postre goxo-goxoa aukeratzeko. Platerak egiazki ohiko jakiak bezala kamuflatutako olerkiak izanen dira. Helburua da mahaikide bakoitza hunkitzea, izan ere, intimotasun horretatik era paregabe eta bikainean sentitzen dira ia xuxurlen bidez errezitatutako olerkiak. Olerkariak Miren Balda, Joel Saldaña, Ventura Ruiz eta Mikel Sanz Tirapu izango dira. Asteartean, Kondestable Zibiboxean 7:30-tik 9:00 arte, bertsolaritza eta euskal poesia egongo da. Euskal poesia garai gozo bat ari da bizitzen azken urteotan, eta poesia egiten ari direnen artean badaude hainbat bertsolarien izen. Zer daukate bertsolaritzak eta poesiak amankomunean? Zein ekarpen egiten diote batak besteari? Iban Garro olerkaria egongo da Iruña hiria nazioarteko poesia saria 2023an irabazi zuenak.
Bestetik, Txantreako liburutegi publikoan goizeko 11:30 ordu 1:30 eta arratsaldeko 5:30 7:30 Olibondo bat, bertso bat izeneko errezitaldia egongo da. Txantreako institutuekin batera, bere sentiberatasun poetikoa partekatu nahi dutenei ahotsa emango zaie. Palestinako herriari babesa emanez. Egunean zehar, goizean zein arratsaldean, Txantreako hainbat taldeek euren ahotsak batuko dituzte, sarraskiaren eta genozidioaren aurka ozen oihukatzeko. Dantzarako, tea dastatzeko eta olerkiak irakurtzeko tartea egongo da ere. Ostiralean, alde batetik, liburu aurkezpena egongo da Txalapartan, Iruñean. Fertxu Izquierdoren 3. ekintza fonikoaz lagunduta egingo du aurkezpena egileak. Eta gauetik, Euria liburua eleberriaren aurkezpen musikatua antolatu du Txalapartak. Sergio Irribarren Kakok aurkeztuko du solasaldia eta Bleckingen Kale banden musikarekin lagunduko dute aurkezpena. Arratsaldeko 8:00 Txalapartan. Larunbatean, Neomaren kontzertua egongo da Gaiarre antzokian. 7 gipuzkoarra Gaiarreren oholtzan izanen da. Soinu organikoak teknologia berriekin nahasten dituzte, naturaltasunez, beti ere ikus-entzuleak dantzarazteko helburuarekin. Iluntzeko 8:00 Gaiarren 15 euroren truke. Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario de Noticiasen titular nagusian, balio erantzi handieneko lanek pisua hartu dute enpleguan 2018tik. Hezkuntza, osasuna, jarduera profesionalak eta informazioaren teknologiak merkatutik tiraka dabiltza. Industriak eutsi egin dio eta enplegu publikoa neurriaren bikoitza hasi da. Argazki nagusian, jende ugari hurbildu zen atzo azoka txikira eguraldi ona aprobetxatuz. Titularrean, jada udaberria landabenen. Sasoiko produktuak garaile izan ziren 22 gradu egin zituen goiz batean. Beste argazkian, 23. korrika dugu. Titularrean, korrikak babes masiboa izan du Tuteran eta Erriberan. Tafallan eta Erriberagoitian ere egin zioten harrera lasterketari. Eskuineko berrietan alde batetik, 2 urtean 8 aldiz biderkatu dira porrot ekonomikoan dauden familiak Nafarroan. Beste alde batetik, Legebiltzarrak 255.000 eurorekin finantziatzen du hilean alderdien jarduera. Azkenik, Zabalduguneko Zibibox eta Bustintxuriko kiroldegia lehentasunezkoak. Hori koloreko berrietan, batetik, 2 aste erabakigarriak Arrasateren jarraipenerako. Bestetik, Xota Espainiako kopara itzuli da. Jarraian, Altuna eta Martija binakako txapelketako finalera. Bukatzeko, otra mirada ritmikaren arrakasta nazionala. Diario de Navarraren titular nagusian, Albia trenek bidaiari gehiago izan dituzte Nafarroan, baina pandemia aurreko zifretatik urrun. Doako abonuek nabarmen igotzen dute eskualdeko zerbitzuen erabilera. Argazki nagusian, apaizgaiak daude Iruñeko Elizbarrutiko seminarioko ikasgeletako batean. Titularrean, ama seminariora noa. Iruñeko Elizbarrutiko seminarioan 9 gazte apaizgintzarako trebatu dira, eta 7 neokatekumenotza bidean daude. Eskuineko berrian Nafarroako 15.000 etxek baino gehiagok kobratzen dute urtero bonu termikoa. Urdin koloreko berrietan, alde batetik, Jagoba Arrasateren etorkizunaren aurrean zalantzazko agertokia daukagu. Beste alde batetik, Altuna eta Martija binakako txapelketarako finalera. Bukatzeko, Ainek enpresen lasterketa hartu zuen. Gara egunkariaren titular nagusian, EAJak agenda errekzionarioa babestu du A21aren aurrean. Pradalesek klase ertainari eskua zorroan
sartzearen aurka hitz egin zuen atzo, eta alderdiak 48 ordutan etxegabetzeak egitea proposatu zuen. Argazki nagusian, Kulturatik elkarteak atzo Donostian egin zuen agertokia. Titularrean, Kulturatik milaka pertsona mugitzen ditu genozidioaren aurrean. Donostiak Israel Gazan egiten ari den sarraskia salatzeko estenaratu zuen atzo, Kulturatik elkartearen eskutik. Erdiko berrian, Arrizubietaren hitzetan, bururik ez jaisteko erronkari eutsi nion. Eskuineko berrietan, alde batetik Garazi Kastainoren kronika daukagu. Korrikaren anoa bikoitza bada, zapore hobea dauka. Korrikak kilometroak erretzen jarraitzen ditu Baionarako bidean. Atzo Erribera eta bere hiriburuaren txanda izan zen, Tuterarena, eta azken hontatik 2 aldiz pasa egin zen. Bestetik, Altunak eta Martijak finalerako txartela lortu dute. Etxeberria eta Zabaleta bertan zain dituztela. Azkenik, Arrizabalagak 5. txapela jantzi du erasun sendo batekin. Artefaktua atalean, eutanasia, legea hegoaldean, irrika iparraldean. Euskal Herriaren babes zabala jaso zuen Estatu Espainoleko eutanasia legeak 3 urte beteko ditu gaur. Pirinioetatik iparraldera ordea, hiztegiarekin borrokan jarraitzen dute. Eutanasia oraindik tabua da, baina Macronek bizitzaren amaierari buruzko legea iragarri berri du aurreko astean. Euskal Herria Irratiaren titular nagusian, Nizeko Josu Izalen hitzetan, eredu publikoak euskara bizitzeko aukerak zabaltzen ditu. Haur eta lehen hezkuntzako aurrematrikulazio epea zabaldu da gaur. 3 urteko haurren 5.200 familiek hautatu beharko dute haien seme alabentzako ikastetxea. Nizek eredu publikoaren ikastetxeen sareak nabarmendu du aukera hori dela inklusioa berritzailea, euskalduna eta kalitatezkoa. Euskara hartzeaz harago euskaran murgilduko dira hezkuntza eredu honetan, esan du Josu Izal Hegoalde ikastetxeko zuzendariak. Kaixo eta ongi etorriak gaurko elkarrizketara, oraingoan Oiane Etxart eta Nerea Saintzekin gaude. Kaixo, arratsaldeon neskak. Kaixo, arratsaldeon. Bueno, Loziz Farmaceutikal enpresaren produkzioa geldirik darama zenbat? 3 aste edo? Asteazkenen hilabete egingo du. Eta bueno, zertara bideratua dago enpresa hau? Egiten ditugu ezarrirako karamelo batzuk egiten ditugu, badituz dela anestesikoak eta, lidokainekin eta olako medikamentuarekin. Ez dute behar rezetarik ez da ezer. Eta zenbat langile zaudete bertan lan egiten? 78 plantillakoak gera eta gero badire etetekoak. Ezakit, 85 edo 100 iristen algara etetekoekin. Eta denak zaudete greban orain? Gaude fijoetatik igual 55-57 greban gaude. Eta zergatik zein da dagoen arazoa kontatu iguzue pixka bat? Hemen pasatzen dena da, kimiketako hitzarmen estatala aplikatzen diela enpresak, egia da soldatak pixkat hobetuta dituztela, baina gutxi, eta guk nahi duguna da hitzarmen propio bat negoziatzea enpresarekin, enpresaren eta langileen errealitateari erantzuten diona. Eta zergatik iruditzen zaizue hain garrantzitsua hitzarmen propio bat izatea? Zer aldatuko luke honek? Batez ere kimiketako hitzarmena Madrilen negoziatzen delako. Orduan, negoziaketa hori egiten den momentu, ez dakite Lozizeko errealitatea zein den, ez dakite Lozizeko langileen errealitatea zein den, eta iruditzen zaigu importantea, hitzarmenak bai langileen eta bai enpresaren errealitate hori islatzea, esan dugun bezala,
kimiketako hitzarmen estatala nahiko kaskarra da, enpresa ondo dijo, eta horregatik uste dugu aukera dagoela hitzarmen propioa egiteko, langileen baldintzak hobetzeko, eta azken finean danak hobeto egoteko. Horatzean ikusten dut manifestazioak egin dituzuela, noiz? Egin genuen lehenbiziko astean, Elizondon egin genuen, eta gero hurrengo astean ere bai, larunbatean Elizondon ere bai egin genuen manifestazioa. Kontzentrak ere bai egin ditugu herriko plazan, eta Geiser sozioaren enpresaren aurrean ere bai egin ditugu 2 aste ez jarraian kontzentrazioak. Eta jendea hurbildu da bertara? Jende dexente, oso konten gaude, zatikan respaldo handia igara edukitzen, mediotatik, jendeagatik, eta oso konten gaude, zentzu hortan. Eta sindikatuen laguntza jaso duzue? Azkenean gaude elarekin, daude atope gurekin, eta beraiei esker egiten ditugu gauz pila bat. Beraien respaldoarekin eta beraien asesoriarekin azkenean. Eta enpresaren aldetik jaso duzue erantzunik edo ez? Momentuz erantzun gutxi, pasaren astean bilera bat egin gendun, baina bilera hortan bilerak ez zuen gehiagirako eman. Beraiek jarraitzen dute esan ez dutela enpresako hitzarmenik sinatuko, eta hori esaten dute momentuz, guk gurera jarraitzen dugu, eta momentuz akordio batera iristen ez garen bitartean, greban jarraituko dugu. Eta nola ikusten duzue etorkizuna? Uste duzue aldatuko dutela haien posizioa edo zer uste duzue gertatuko dela? Uste dugu baietz. Gu azkenen, aste azken hontan hilabetea egingo dugu greban, produkzioa geldirik dago hasieratik, azkenen produzitu gabe enpresa desde luego aurrera ateratzea zaila dela, eta horregatik uste dugu presio horrek azkenen bere funtzioa beteko dola, ze hilabete geldirik egotea edo 2 hilabete geldirik egotea ez da berdina. Gure esperientziak esaten du grebak egiten direnen azkenen akordioak lortzen direla, eta hortan jarraitzen dugu. Egia da hasieran ez geneukala enpresaren berririk, eta ja pasaren astean jarri ziren kontaktun gurekin bitan, oraindik ez daude guk espero dugun puntun, poliki bai egoten ari da aldaketa bat. Eta ze maiztasunarekin egingo dituzue hurrengo grebak? Gu momentu honetan ja greba mugagabean gaude. Manifestazioak barkatu. Bai. Bihar badugu Iruñara prestatua parlamento aurrean jartzea, udaletxe aurrean jartzea ere bai, eta gero Geiserren aurrean ere bai segituko dugu. Zatik horrek ikusi dugu erantzuna izaten ari dela, Iruñara joan eta han soinua egin. Gonbidatzen dugu jendea bertara hurbiltzera, eta ja bukatzeko ezakit zerbait gehiago esan nahi duzuen, jendeari hemendik zerbait esan. Pixkat zehazteko, bihar egongo gara parlamentoaren paren 9-tatik 10 erditara, eta udaletxeko plazan 11-tatik 12-tara, eta gero ja Geiserren enpresan 12 erditatik ordu batetara. Orduan, jendeak nahi badu hurbildu bai parlamentora eta bai udaletxeko plazara, desde luego guk oso eskertuta egongo garela. Neskak, mila esker gurekin hitz egiteagatik eta zuen arazoa plazaratzeagatik. Eta ea lortzen duzuen, lortu nahi duzuena, zuen hitzarmena. Mila esker. Eskerrik asko. Agur. Agur. Aio. Gaurko eta biharko eguraldia ikusiko dugu.
Gaur, astelena, eguna hodei ugarirekin hasiko dugu ipar isurialdean eta garbiago hegoaldean, goi hodei batzuekin. Eguerdi inguruan, ostarte zabalak irekiko dira eskualde guztietan. Alabaina, arratsaldeak aurrera egin ahala, hodeiak lodiagoak eta ilunagoak iritsiko dira mendebaldetik. Zaparradak botako ditu eta egunaren amaieran trumoi ekaitzak izan daitezke, batez ere ipar isurialdean. Haizea suabe ibiliko da, ekialdekoa nagusituko da, kostaldean eta barnealdean aldakor ibiliko da. Temperaturan ez da aldaketa handirik espero. Agian zertxobait jaitsiko dira maximoak Kantauri isurialdean. Astearte goizaldean oraindik euria egin dezake ipar ekialdean, baina egunak aurrera egin ahala atertu eta argitzera egingo du. Gauzak horrela, giro eguzkitsuaz goza ahal izango dugu. Erdi mailako hodeiek eta goi hodeiek ez baitute treba handirik egingo. Haizea nora ezean ibiliko da hasieran. Apurka-apurka ekialdera egingo du eta ahul ibiliko da. Temperaturan ez dugu aldaketa handirik espero behar. Goazen orain parlamentuko galderekin. 2024ko ekitaldirako Nafarroako aurrekontu orokorren inguruko foru legea onartu zen. Eta honen inguruko galderak izango ditugu gaur. Nafarroako aurrekontuak onartu ziren aurreko ostegunean, guretzat oso albiste ona da, ze legegintzaldiko lehen pausua da, baina legegintzaldi guztia dago oraindik. Beraz, balorazio ona egiten dugu, guretzat aurrekontu garrantzitsuak dira, ze jarri dugu pertsonen interesak eta pertsonen nahiak erdigunean, eta orduan horren harira egin ditugu ekarpenak eta proposatu dizkiogu proposamenak Nafarroako gobernuari. Gainera badakigu gure proposamenen harira, Nafarroako gobernuak politika aurrerakoiak edo jendea pertsonak erdigunean jarrita egingo dituela politika. Edo. Bai, esan behar dugu balorazio positiboa egiten dugula, noski. Eta gainera, arrazoi desberdinengatik, alde batetik azpimarratu behar dugula, bederatzigarren urtez jarraian aurrekontuak onartzen dira. Atzera pixka bat begiratu behar dugu, gogoratzeko aldaketaren legealdia, 2015-tik 19 barkatu, Usue Barkos lehendakaria zenean onartu ziren guztiak, eta gero Txibiteren Andrearekin gauza bera gertatu da. Eta bestaldetik gogoratu behar dugu UPN-eko azken legealdian 2012koak luzatu ziren 3 hurrengo urteetan eta horrek zailtzen du, eragozten du politika publikoak aurrera eramatea. Beraz, alde horretatik pozik gaude, bederatzigarren urtez, gainera eskuinak ekoskanpo uzten, onartu dira aurrekontuak eta horri esker komunitate honek daukan beharrei erantzuteko ahalmenak izango ditugu esku artean. Pixkat atzera nahi dut, behiratu nahi dut gogoratzeko joan den udaldian negoziazioak izan genituen bai alde sozialistarekin eta kontzio zurenekoekin akordio batera lehatzeko eta horretan, logikoa denez, gure hauteskunde programa sartu genuen, jarri genuen mahai gainean. Horretan oinarritu ginen negozioetan eta horretan ere oinarritu gara, akordio batera lehatu ginen eta akordio horretan oinarritu gara, kasu honetan sozialista, geroa bai eta kontigo zurekin, aurrekontu akordioetara ere ailegatzeko. Kasu honetan ere egitu da bildu, ezinbestekoa delako, behar ditu beraien botoak edo haien abstentzioa aurrera eramateko, eta kasu honetan hori, ezinbestekoa ziren haien botoak edo abstentzioa eta lortu dugu. Azpimarratu dudanez, 9. urtez jarraian. Eta ez dago formula horikorik, bakarrik eseri, hitz egin, entzun, akordio batera lehatzeko eta egonkortasuna, bezik egonkortasuna emateko komunitate honi.
jendeak duen beharrei batean erantzuteko, ezta? Inflazioa, tipo interesen igoera, hipoteka kailagoak ordaindu ahal izateko, jendea baitu bere kezkak, itxaron zerrenda, osasungintzan, halako beharrei erantzuna izateko, aurrekontuak tresna ezinbestekoak dira eta horri esker, lortutako akordioari esker, aurrera jarraituko. Bueno, dugun bezala pasaren ostegunean aurrekontuak onartu ziren, eta horrek egonkortasuna politiko eta juridikoa erakusten du. Ziurgabetasunaren politikoaren garaia honetan, lasaitasuna ematen die herritarrei, ez da, aurrekontuen honen balorazioa positiboa da. Ez dira ehuneko ehunean guk egingo dituzke aurrekontuak, baina uste dugu planteatutako aurrekontuen aldaketarekin guk egingo dituzken aurrekontuera asko hurbiltzen direla horrela, ez? Eta, positiboa da. Gu aurrekontuen balorazioa garrantzitsua da guretzat aurrekontuak, ze berriro egingo dugu, bale? Guretzat aurrekontuen balorazioa ona da, ze hainbat alderdietan edo hainbat kontuetan aurrera egin dugu. Adibidez, aberastasunaren birbanaketari dagokionez, eta hor, aipatzearren, aipatuko genuke 2025erako sortu den lantaldea pentsioak 1.080 eurotara iristeko, zerga erreformari dagokionez lantalde bat osatzea, eta mutualisten reklamazioei soluzio batzuk planteatzea. Bestalde baita ere mahai gainean jartzen dugu eskubideen zabalpena, ez nolabait esateko, eta hor aipatuko genuke 0-3aren arloan egin diren aurrera pausoak, euskalduntzeari dagokionez baita ere aipatuko nuke adibidez kulturari dagokionez lortu dugula konpromiso bat aurrekontuaren ehuneko 1,5 izatea 2030 arte, ez badut 2030ean, ez badut gaizki gogoratzen urteak, eta baita ere eskubide sozialen inguruan aipatuko genuke zaintza itunari dagokionez gobernuak hartutako konpromisoa nolabait esateko zaintza itun hori aurrera eramateko edo bertan jasotzen dena bideratzeko, ze azken finean zaintza ituna hitz potoloak ditu, baina edukinetan sartu behar gara eta finantziazioa emanbartzaio, errekurtsoak emanbartzaio horri, baita ere dependentziari dagokionez epeak murriztea, konpromiso hori lortu dugu gobernuarekin, eta aipatuko genuke baita ere nola adin txikikoak eta dependentzia duten pertsonen atentzio horretan hutsuneak dauden identifikatzea eta hutsuneak egotekotan egon badaude, horiek lantzea. Nik bereziki azpimarratuko nituzke, geroa bai kudeatzen dituen departamentuenak, ez da hasteko osasungintzakoak barkatu. Aipatu dut joan den udaldiko negoziazioak eta horretan bai mahai gainean jarri genuen osasungintza departamentuko ardura hartzeko aurrekontu nahikotasuna ezinbestekoa zela guk ardura hori hartu ahal izateko. Beraz, esan dudan bezala mahai gainean jarri genuen hori onartu zen, idatzita gainera gelditu zen eta hartu genuen ardura hori. Zergatik, oso garrantzitsua delako bereziki herritarrentzat eta gainera, COVID zela eta, gauza batzuk, arazo batzuk pilatu dira, adibidez bat, jartzearen itxaron zerrendak, jendeak kezkatuta oso kezkatuta dago horrekin, nik uste dute arazorik handiena, ez bada handiena bintzat handienetako bat dela, eta horri aurre egiteko behar dituen aurrekontu nahikotasuna, ezta? Eta beste motako gauzak ere aurrera bideratu ahal izateko, adibidez, berrikuntza eta ikerkuntza edo azpiegitura berriak. Eta bakarrik bat aipatu nahi dut nire bihotza ukitzen duelako, ni Atarrabiako naiz, eta bizi naiz, eta 18an Dominguez jauna konseliaria zenean, Osasungintzako departamentuko konseliaria zenean, onartu zen Atarrabiako osasun etxegaria zoritzarrez joan den legealdian ez zen gaizatu eta orain berriro aurrekontuak izango dira hori aurrera eraman ahal izateko.
Beste departamentuetan industrian adibidez garrantzitsuena da lurralde osorako kalitatezko enplegua sortzea eta horretaz gain noski jarraitu behar dugu transizio energetikoarekin eta digitalarekin ezinbestekoa direlako. Europak horrela eskatzen du eta horretarako jarri ditu diru funtsak aurrera emateko bi trantzizio horiek, bereziki deskarbonizazioaren kontra borrokatu ahal izateko. Eta biak, bai ala biak, ezinbestekoak dira enpresak aurrera jarraitu ahal izateko. Landa garapenerako badauka, departamentuak badauka lege baten zirriborroa, ezinbestekoa ere, sektore primarioaren dituen arazoak bideratzeko, eta gainera aldaketa klimatikoaren kontra borrokatzeko ere, ikusten ari gara azken aldi honetan traktoreak nonahi, haien aldarrikapenak mahai gainean, beraz horri egin batean gutxienez gure eskutan dagoen erantzunak eman izateko beharrezkoak dira, ezinbestekoak dira bat neurri eta horien artean lege hori, aipatu den lege hori. Eta gero beste arlotan, adibidez Ana Ororen lehendakariaren departamentuan oso garrantzitsua da elkarbizitzarako adibidez sortu da ia 1.000.000 euroko partida bat, hain zuzen ere biktimen aitortzarako hain batean konpensatzeko, ezta? Joan den astean ez duela gutxi lehenengo txostena, batzordearen lehenengo txostena aurkeztu zen hemen parlamentuan, eta diru horrekin behintzat konpentsatuko dira biktima. Eta gero noski euskara sustatzeko partidare importanteak dira. Bai gazteriarentzat, bai edabidentzat, bai helduen euskalduntzeko, bai sozioekonomiko arlorako, arlo guzti horietan garrantzitsua dira euskara sustatzeko, eta bakarrik datu bat gogoratu nahi dut, 2015an guk euskara bidearen ardura hartu genuenean, helduen euskalduntzerako 0 euroko partida zegoen, eta orain zorionez biderkatu dira orokorrean euskara bideran partida guztiak. Guretzat denbora gehiago eman dugunean dira, zurekin Nafarroak 91 zuzenketa aurkeztu ditugunak, ez? Zuzen ere, 91 zuzenketa aurkeztu ditugu Nafarroako aurrekontu orokorrei. Eta, batez ere izan da helburua izan da gizarte politikak, zerbitzu publikoak, berdintasuna, lurraldearen egituraketa, ingurumenaren iraunkortasuna eta abar indartzea, ez? Halaber, garrantzitsua iruditzen zaigu, azpimarratzea Nafarroa osoko udalerrietarako zuzenketak egin dugula. Horietan gobernatzen duenaren mende egon gabe, hau da. Aldaketak egin ditugu UPN-eko, PSN-eko, EH Bilduko gobernatzen dituzten udaletan, baita kontigo zurekin alderdiak gobernatuko udalerretan ere, ez, hori azpimarratzekoa da. Nafarroko gobernuarekin konpromiso hori lortzen, aurrekordioa sinatzerakoan, osatzen da baita ere jarraipen batzorde bat, ez? Eta jarraipen batzorde hori 3 hilabetero eratzen da eta elkartzen dira, eta orduan guretzat hori bai da berme bat aseguratzeko nola betetzen diren hartutako konpromisoak eta bestalde baita ere udal eta eragileekin ere harremanak ditugu, eta udal eta eragile horiekin jarraipena egiten dugu, haientzat lortutako edo haientzat bideratutako partida dagokionez. Eta gero baita ere Nafarroko Parlamentuak berak bere funtzionamenduan baditu tresna eta baliabide batzuk, izan galderak, batzordeak, eta beraz 3 gauza horiekin lortuko genuke jarraipen bat egitea eta bermatzea hori betetzen dela. Berez aurrekontuak horretarako dira, beharrei, jendearen herritarron ditugun beharrei, egin batean erantzuna izateko. Beraz, departamentuak badauka bere kontrolak, bere neurri hartzen ditu bere neurriak, eta haiek berez interesatuak dira aurrera emateko, ez da, zergatik, aipatu dugun bezala, tartean daudelako herritarron arazoak, beharrei eta
erantzun izateko dira aurrekontuak. Beraz, badaukate bere kontrolak, badaukate bere bideak, gauzak, edo diru partida horiek bideratzeko, ezta. Eta gero badaude ere, beste aldetik ere baitu zuzenketak, lau alderdion artean sinatu genuen akordio bat, eta horri esker sartu ditugu hainbat partida berriak, bereziki gure aldetik, bereziki Dorabairen aldetik, hainbat udal eta kontzeju txikientzat eta beste motako eragileentzat. Haiek bestela ez dute beste biderik hemendik Nafarroako aurrekontuetatik dirua lortzeko, eta uste du bide egokia dela haiei hainbatean zertxo bait bideratzeko, ez da, gutxienez behar zenbat behar erantzun ahal izateko. Kasu batzutan, zoritxarrez haiek ez dute gizabailaririk edo baliabide ekonomikorik, batzutan ez da dokumentuak betetzeko eta dirua eskatzeko planteatzen direnean Nafarroko gobernutik, ez da, beraz, bide honetatik gutxienez badute aukera hori diru pixka bat lortzeko. Eskuin aldetik kritikoak oso izan dira gurekin, esan eta alako partidak planteatzeko, baina haiek gauza bera egin dute, haiek planteatu dute ia 600 zuzenketa, eta osotara ia 500 milioi baino gehiago. Baina gure akordioa tartean zegoenez haien partida gainen zuzenketak ez dira horrela atera, eta gureak bai atera dira. Eta gauza bat azpimarratzeko ere, aurrekontuetan 150 baino gehiago zuzenduak dira, bereziki osasungintzarako, hezkuntzarako eta giza eskubideen departamentuetarako. Beraz, zuzenean jendearen beharrei erantzun ahal izateko. Kontigo zurekin aurkeztutako zuzenketa hauek, ez? Nafarroako langileen familien interesak defendatzen dituztenak dira, ez? Horretarako pentsatutak eta diseinatutak egon dira, ez? Eta horiek guztiak behar bezala ezekutatzeko zain egongo gara eta erne egongo gara hori egiten den ala ez jakiteko. Eta pixkat presionatzeko hori ezekutatzeko. Gai libreari dagokionez, atzo martxoak 11 zen, 20 urte egin zuen Madrilgo atentatu jihadistei dagokionez, eta guk biktima eta senidei elkartasuna adierazi nahi diegu. Baina guretzat garrantzitsua da aipatzea horren egunaren harira, nola PPko gobernuak saiatu zen horren autoretzari buruzko gai konspirazio bat egitea, ez? Eta izan zela esatea, eta gainera komunikazioei egin zitzaien, hori jartzea haien titularretan. Eta horren ondorioetako bat izan zen martxoaren 13an hemen Iruñean Angel Berruetaren erailketa Polizia Nazional baten eta bere semearen eskuz. Hor gainera epaileak onartu zuen motivazio politikoaren eraginez egin zutela, baina aldiz ez zen biktima bezala, martxoaren 11ako biktima bezala onartu. Eta jakin badakigu biktima hori badela sortutako konspirazio horren ondorio bat. Songi mila esker. Bai, lehenago aipatu dugu, komentatu dugu helduen euskalduntzea eta, dakigunez, ostegunean, ez dakigunez izaterako duten programa hau, baina ostegunean hasiko da korrika Irunen, ongi dakigunez Euskal Herria osoa mugituko dira, ibiliko da, Iruñara, hain zuzen ere, datorren larun batean aliatuko da, eta parlamentutik beti egiten den bezala, zorionez kasu honetan ere bai, kilometro bat erosi da, hementxe bertan, Sarasate paselekuan, eta hor egongo gara beste behin Euskararen aldeko korrika horretan. Osongi, mila esker. Aste honetan, Daniel López, Kontigo zurekin parlamentarioa, interpelazio bat aurkeztuko du Nafarroako forum osasun mentalari buruz, ez? Pertsona guztiok dugun asmendu mental batekin bizitzeko probetatea, ez? Eta beste osasun arazo mota askorekin gertatzen den bezala, osasun bidea erantzuna eman behar du osasun arazo hauei, ez? Horregatik uste dugu, osasun publikoa oso politika zehatza izan behar dituela osasun mentalaren arloa.
gaur egun entzuten dugu suizidioaren tasa handitu dela azken urte hauetan, eta gure ustez eskerrak eztabaida hori ematen ari da, eta osasun mentalari behar den arreta ematen ari zaie. Gaurkoz hau izan da dena, bihar itzuliko gara eduki eta elkarrizketa berriekin. Ondo segi, agur! Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.